Segidan gatoz nerea, guazen potx. Zup! Iepa! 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 Eskerrak alde egin dugun. Ia harrapatu gaitu. Lotz, baina gure errua izan dela, Kutsaz nahastu ginen. Bai, ez ginen oso finibili ez. Eta orain zer egingo dugu. Berriak erosiko ditugu. Erosi? Ez. Eta zer egingo dugu orduan. Guk egin beharko ditugu zuaitzeko apaingarriak. Baina ez alda konturatuko ez direla berdinak. Ba, ez dut uste, urte bete pasada. Zu gogoan alduzu atzo zebazkaldu zenuen. Bueno, atzo... Ba hori, az gaitezen. Eskulan hau egiteko, makillatxoak, pintura, soka eta apaintzeko materialak beharko ditugu. Lehen pausoa, makillatxoak pintatzea izango da. Kolore desberdinak erabiliko ditugu apaingarri desberdin pila bat egiteko. Makillatxoak zikatzen direnean, forma desberdinak sortu ditzakegu. Triangeluak, karratuak, elurmalutak, izarrak. Hauek ondo itxatzi eta apaindu egingo ditugu. Luta, maluta! Purpurina! Purpurina! Azken pausoa, apaingarri bakoitzari bere zintzilikarioa jartzea da. Horretarako, 10-12 zentimetroko sokazatiak moztuko ditugu eta apaingarri bakoitzari goiko aldean itxatzi. Lehortzeko! Honekin, amaituta! Aizo, oso polita geratu zaizkigu, Noski, artista batzu gara. Bueno, orain ganbarara emango ditugu izasku konturatu gabe. Ganbarara ez, milak aldiz begiratu du bertan. Egongelan eskutatuko ditugu takitxo. Baina horrela ez ditugu eramango, badakit, hemen sartuta eramango ditugu. Idea ona! Prest! Ai, baina izaskunek kutsa guztiak izendatu egiten ditu, Lotz. Izendatu? Eta zer jarri behar dut ba, kutsa baten? Jarri apaingarriak eta urtea, Ados. Ai, azkar Lotz, ate magikoa ireki egin da, guazen! Listo! Iepa! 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 Iepa!